Bueno, ba, gauza asko esan dira eta ni kultura elkarte baten izenean nator, eskerrik asko, Zerain Herriari, luze ezagutzen dut, nik uste dut oso gazte eta melenarekin, hemen izan ninduzuen, segurako bidea garbitzen, eta Lizarrako ikastolako ikasle hori bezala etortzen ginen ikasle eta baita gero monitore bezala. Gure denbora librearen eskatu genuen egoitza eta, bueno, guzti udaletxeak utzi zigun eta 9 urtez hemen izan gara eta, bueno, mendi ibilbideak ezagutzen ditugu eta zuen ibilbidea ere bai. Zerain, bueno, guretzako jarraitu dugu eta jarraitzen dugu. Ona iritsi gara, eskerrik asko, ba, Nafar gobernuari ere, pues, esan geniolako, ba, hemen bazegoela zer egina eta entzuna. Eta horregatik, pues, gauza hauek azaltzeko asmoz hurbildu natzaizue. Ni berez Lizarrakoa naiz eta lehen Beizamakoak esan duen bezala, ba, ni ez naiz Yesakoa. Baina Yesan bizi naiz duela 20 urte, emaztea Donostiarra eta bi semerekin ere biltzen gara eta bueno, topatu genuen bazegola egitea, herrikoa konbentzitu genituen, Zerainera etorri ginen, 86. urtean, inguru horretan eta bueno, aldaketa politikoa direla, herria txikia da, gu 250 izena emana daukagu, baina gero besteetan bezala, ba, neguan gutxiago gara, Leire eta Xabier herria inguruan ditugu. Ez dit hartuko denbora asko, ze nire aurrekoa ez dagoen, baina ez ditut hartuko nireak eta bere minutuak, eta pentsatzen dut, labur egiteagatik, ba, 25 kilometro karratu dugun herri txiki batean, pues, Leirien mendia daukagu, Europako arrain aztegi handiena da, Yesakoa, urtegia badakizuen bezala ba, mugitu zaigu, horma, goiti bera aldeko guztietatik, zarrek ingenieritza ikasi gabe bazekiten pues, egindako lan eta guztiak eta guztia ez dela egin beharreko bidea eta ezaguna gara gauza horiengatik. Orduan, bueno, beste arrazoi bazen pues, herriari beste izen bat eman nahi diogula eta orain kontatuko dizuet pixka bat gure elkartetik bultzatu nahi duguna gure erdiaroko zubi badago, erromatar gaidaiko oinarriak dituena, hor, gure marrazki batean ikusten den bezala, puskatuta dago, eta, bueno, eredu bezala gura izan daitekela gure lotura, eta ibilbide hori jorratu nahi izan dugu. Horri begira, pues, bueno, gaur, etorkizuneko herriari oinarria jartzea tokatzen zaigu belaunaldi hauei, horrela ustetan murgildu ginen famili batzu, batez ere seme txikiak genitunak, eta elkarri lagundu behar geniolako, eta, bueno, pues, elkarbizitzan beharko ditugunak eta etorkizunean zuek denok esan dituzunak, hemen aurrean egon zaretenak, ba, badela ezinbesteko lan bat, eta gurea ba, Gipuzkoa bezain handia den lurraldean bizi gara Sangotzaldea, Gipuzkoa baina handiago da, Burlata eta Noain bertan sartzen dira, Erronkari eta Petila da Aragon, barne. Gu gure zonaldea Be-Nafarroko, Mendi Behera izeneko lurralde bezala izendatu dugu, Pirineo aurrekoa da, dakizuen bezala Astetxuria eta ezaguna da, Astetxoak araz joaten direlako, Pirineetako izabaldera, eta horri esker ekonomia sustatzen dute bertan. Gu gara urrengoak, ba, datuak agertu dituzuen bezala, ba, gure biztanleak 160-etan, bueno, barkatu, 100-etan, 60 urtetik gorako, eta 15 bat edo izango da, eta bi ume daude anaiak direnak, bi, eta biak ikastolara dato, Sangotzara, odoaz, eta hori da gure etorkizuna, belaunaldietan. Orduan gure nahi duguna da, lehenengo sektore horretan ba, sustatu behar dugula, eta zainbait idei buratu zaizkigu, horien artean, ba, elkarbizitza sustatziaz aparte, kultura aipatu duzuen bezala, eta honekin ez dute berriz egingo, belaunaldien arteko lana egin beharko dugula, eta herria eta zonaldean egin beharko dugula, ze gu, pues, 15 kilometrotan hemen daukazuen biztalegoa, adiesterainen, eta beste ere muetan, pues, gu, Sangotza, 4.000-5.000 tarte horretan, pues, 5.000 jaitsi da, biztanlerian, eta oso gutxi gara. Noaingo zonalde hori kendut eta Burlatakoa, zenbat izango gara, ez gara iritsiko 10.000 biztanlera Gipuzkoako lurralde batean, eta gure zonaldean pues, oso herri txikia gara, gu esan dizuen bezala. Hiru eremutan banatu genuen gure elkartea, 1986an alagin bat egin ondoren, ba, zenbatetan udaletxe aldaketekin saiatu gara eta ez dugu lortu, hainbat proposamen egin genituen, pues, kiroldegia estaltzeko, estali gabe zegoelako, aterpe bat egiteko, dena batera, igerilekurekin batera, baina, bueno, pues, bakizue, alkateak aldatu eta ideiak hartu bai, baina lekuz kanpo eta proiektu bizkat pues, kolokan gehitu zen. Eta 2007. urtean ja, udalerriko ekintzekin hasi ginen, udako ekintzak, gero udako ekintzak egin beharrean, pues, udaleku bezala ditzen genuen, baina herrian, ez, gure gaztetxoak kanpora bidaltzeko, baizik eta kanpotik datozen akudan, pues, asko direlako, eta gero ekintzetan lagundu pues, eta lankidetzan aritzeko.
Gu enpresa gutxi ditugu, ekoizle ekologikoak ditugu inguruan, eta hoiekin pues, elkarlanak bultzatuta, pues, beraien produktuak eskatzen ditugu gure jaietarako, eta oso ezaguna daukazue urtegia, baina baita ere potxa, Zangozakoa, ez dauka kopiarik, ez da kompetentziarik, eta Tolosakoa beltza da, baina gure atxuria, eta barazki bezala saltzen da, ez lehorra bezala. Bueno, ba, abietu ginen gazteriarekin pues, egiten ari gara oinarri bat jarri, esan badugu oinarri jarri bat ditugu, ez dakit ikusiko ditugu gauza horiek ero etorkizunera, eta orain Asturiasetik esan diguten bezala, ba, sare hori hor dagoela pues, egia da, ze, azkenean pues, hemen arronizekoa da, eta gero esango diot, ez dakidanik arronizari buruz. Eta udalerria ezagutzeaz gain, ingurua ezagutzea, bertan dauden landareak, hemen dituzue oso berdeak, baina anistasuna gurea da, esango txaldean. Zona erdi, zona alde horretan Nafarroan daukagun anistasuna izugarria da, eta horri begira, pues, gazteak implikatuz gauza batzuk egin dituen, erakutsi digu kontzeptu mapak, mekanografia, edo zein etortzen den hau da, ba, zerbait aportatu nahi badu, eta teknikoki ikateak erabiltzen, dena delakoa, ez? Ba, gazteak bertan implikatzeko. Horrekin, hor, onditean daukazuen azoka bat sortu genuen duela bost urte, lore eta landare azoka bat, eta Jakoba Rekondo, hemen kudeatzaile lanetan ibili dena, izan genuen islari, besteak beste, pizkat laburtzearen. Eta pues, irakurketa, liburutegia igeri lekura eramatea, zesensuzkoa egiten dugu herrikoa, gazteek egin zuten, ba, piztinan egin behar bada, kortxera bat jarri ba, beraiek egin dute, eta lerro horretan, pues, adinekoen implikazioare bilatu nahi izan genuen, adinekoen implikazioa berez bada, gauza guztietan implikatzen direlako, baina gure nahi genuen gazteekin eta belaunaldien arteko elkarlan horretan. Hor formazioa eman, sorospena, ze garo gu pentsatzen genuen eta noiz etorriko da herrira ambulantzia bat. Ba, bueno, guazen gure artean prestatzera eta baliabideak eukitzera, denok ezagutza bat izateko eta elkarri laguntzeko gutxi bagara ere. Eta bestetik, ba, pentsatu genuen zaharren presentzia eta lehen esan den bezala Asturiasetik ere, zaharrek ematen zuten aholkuatik sortu den demokrazia, ba, gu berreskuratzearen beraiek ere izatea ondoko herrikoen kontaktuak eta gobernuekin eta ondoko herriko lotura izatea. Hori lortzeko bidean gaude, ez da erabatekoa. Eta horri lotutan izan gara Nafarroko lehenbiziko herria OMSen izena eman duguna belaunaldien lan honetan, baina zaharrei begira herri lagunkoia egitea. Zuek hemen Euskal Herrian badauzue, hau azkar pasako dut, bere web orrialdean eta informazioa zuekin partekatzeko ekarri dut. Egitasmoa ere bidaurreta herrikoek hartu dute beregan Etxauri aldekoa ezagutuko duzuen bezala elkarlanean, pues hango alkatea konbentzitzera ba joan ginen, txarla eman eta animatzeko eta horretan egongo dira. Asmoa da eta hemen barkatuko duzue gazteleraz dago azkar jaso dugulako udalerri batek eskatu behar duen eremu bada, parte hartze bat esan nahi dut eta 8 alderdi hoietan inplikatu behar dugu udalaren mozkinak baldin badira, baina batez ere aurrekontuak. Eta helburua zein da, pues, herri antolaketa. Zaharrei begira, baina azken finean da herri bati esateko orain emeskatu den garraioa, behizaman esaten duzuna, pues, gure zonaldean imaginatu. Gipuzkoako tamaina eta 10.000 gara, pues, autobusa ez alta velocidad barko genuk, Iruñara joan buelta eta lanean jarraitzeko, herrian egon nahi dugulako batzuk. Orduan, hori dena, eipa, ba, zuena da Gipuzkoan, Euskal Autonomia Elkargoa Bizkaia Araba osatzen duzuen puntu berde hori da, Espainian mailan, bakarra, lagunkoi proiektuaren barruan, pentsatzen dut batzuk ezagutuko duzuela, eta sarean Matia Fundazioak kudeatzen duena, eta udalerriek izena ematen dutela sare batean, eta gurean ere pentsatzen dugu, eredu bezala hartu beharko dugula herri gutxi, eta zonalde handi batean elkarlan egiteko. Bukatzearen, egitasmoaren hainbat gauza ditugula, pues, etxea beren esparrua, ba, mendia, Jakoba etorri zen esan zigun, ba, Leire mendia esagutzen baduzue, arte ingurua bada oso zabala, ez ditugu animaliak, ez dago nekazaririk, jubilatu dira, laizter ez ditugu izango traktorrik, eta Xabiarren zute bat izan zela, gutxi, duela gutxi, eta faian ere entzun zenuten, ba, traktorroiei esker Xabiarren etendu egin zen zua. Ordan gu, pentsatu beharko du, ba, traktorra udal etxean erakerosi beharko duela. Bestela, 10 urte barru, ez dugu traktorrik. Eta zute bat badin bada lehortean, pues, gauza horiek, lehen esan den bezala, pentsatu beharko duzue legediak eta arauak ezin ditugula jarri pentsatuta Gipuzkoako lurralde baten gurea nola zainduko dugun. Orduan, behar dira langileak bertan bizi.
eta biztanleak. Eta horretarako berdia umeak eskolan, eta eskola irekita, eta negozioak pues, ondoren datoz. Eta turismoa beraz ondorengoa izango litzake. Eta ez da abia puntua izango gurean, beti egin den bezala, orain ostatu hartzen dute Hueskan, datoz leire ikustera, badoaz Javier ikustera, jaten dute oso ondo, erosten dituzte potxa batzuk baldin badaude, eta ospa lo egitera beste lekuetara. Orduan, lehen etortzen zen jendea, orain krisiarekin erakarri behar ditugu. Guztu dugu ez, guztu dugu biztanleak behar ditugula. Gero etorriko dira turistak, janari ona bada, bada betikoa, Nafarran, eta saritzen zer esanik ez. Eta horregen inguruan, pues, mankomunitatearekin bildu gara, txapada eman diogu, esan diogu kompostajearen inguruan egin behar dena, badakizue ondakinen Gipuzkoan izan duzu eztabaida, ba, gu daukagugan sangotzan biomasa bat, baina inzineradora bihurtuko digute, seguraski. Papelera daukagu, Biskofan kasedan, baina hori ez da bidea, ze horiek itxiko dira, ez da sostenigarria, etorkizunean ez dakigu, igual 40 urte barru, 100 urte barru, baina ez da izango, eta bizitzeko, pentsatzen dugu, gu kudeatu beharko dugula, gure ondakinak, gure janaria, gure ekoizpena, gure kultura, aipatu duzu zuek ere, islarik, eta lurralde honetan erromatar festak egiten badira, pues, gure ikasle gaztetxoak, eskolekoak, pues, gure biztanle direnak bidaltzen ditugu. Gu sangotzako proportzioa hartuta neurri bat emateagatik, zenbaki bat, ondoko herrian ledea, liedena, erromatar jaia daukate, hor arroilan aurrean dago zuen antzinako herrizka da, erromatarrena, eta joan ginen 11 persona, baina hori sangotzan izango ziren 205. Voluntariotza hori bultzatu nahi dugu, eta horri lotuta egin genuen orain dela 5 urte azoka, gure mendiaren marraskia hartuta, orain hartu dugu potxa ondoko herrikoarekin, eskultore bat izan dugu egiteko logotipoa, baina bultzatzeko lehenengo sektorea. Eta inplikatu ditugu unibertsitateko adituak, bertako ekoizle ekologikoak, osasun arloko espezialistak, eta horrekin duguna da, esan gure ingurukoei zer daukagun, ze urrea den gurea, baldin badugu, eta ez dakit urrea ditu behar dugun, baina bai abia puntua, oinarria. Eta, pues, hemen besterik gabe dira, bizkat, aipatutako guztiak, sangotzako gazte guztiei, eskolakoei erakutsi diogu, ze zapaltzen duten bere piztinan, barazkiak dituztela betiko mendian agertzen direnak, hor, zenbait gauza esatearen, ba, gazteek egiten dute azokaren antolaketa, kudeaketa ere bai orain, eta bestetik, bueno, dira gure irudiak, irterak, gure ba, patrimonioa esagutzeko egin ditugun ibilbideak, hor, arrain aztegi horretan bakizu esturioia jarri zela azkeneko urtetan itxita egon zen porrot ekonomiko baten ondorioan, orain ere amurraiarekin ari dira eta modu ekologikoan. Gazteak orain, hor, koskorrenak ikusten dituzuen unibertsitatean ditugu, eta pues, enpresa kudeatzailea bihurtu dugu, espero gu gure gerentea izango dela, eta horrekin aurrera egingo dugula. Eta, bueno, pues ikusten duzu, San Pantzar bat egin genuen, ausartak izan gara, gutxi gara, baina, bueno, soinua egiten dugu, eh? Hori da gure zezena eta ekoizleak. Olentzeroa duela 3 urte ere bultzatu dugu, baina Franco garaiak zirela ere omen zen gure herrian, eta, bueno, pues hori dira gure adirazleak iruditan, bukatzearen hor daukazuen lorea, pues ez dakite ezagutzen zuen, baina anistasun handiko ez dakit 60 bat ezberdin ditugu gure inguruan, orkidia bat da, eta sangotzaldean dauden guztiak, sukaldari ezagunenak ezagutzen dute gure mendei lerroa, gure sendabelarrak, eta josenea bezalako eredua ekarri dugu bere produktuak, eta ze ekoizten dugun ba, klimaren gatik, eta hori ikerketan mailan jarri nahi dut. Honekin konklusio labur bat egin nahi dut, eta da guzti hori esateko, ba, saiatu nahi zela bizkat gurea oso desberdin ez bada ere, nik uste dut guztiena biltzen duen kezka, ba, kezka dela herrietan behar dugula beste gauza batzuk, ikertu behar duzuela, ikertu behar dugula. Eta gobernuek hori legeak esan duzun bezala behizamako ekideak, ez badugu ikertzen ez dugu etorkizunik, ze jakin behar da, lerro bat nondik doan markatzeko oinarri on bat egin behar da pues, gauza askotan, eta pentsatzen dut honetan, herri txikien sare hori ikertu beharko dela nola kudeatu, nola sustatu, eta lege horiek nola antolatu behar diren, pentsatzen dut. Eta honekin, ba, mila esker, eta eskerrik asko ba, antolatzailei parada hau egiteagatik.